Apakaitz, ikusi zaitxugu irakasle lanetan nolabait esateko ikasliekin, baina zu berez ikaslia zara, ezta? Bai, ingenitzako ikasketa burutzen naiz Donostiako unibertsitatean, eta, esperientzia berri bat. Eta zer da esperientzia berri hau, konta iguzu? Ez dakit, pixka pasatzen geha beste aldera, ez? Egoten geha pixka bat irakasle moduan edo, eta, ez dakit, gauza desberdinak lantzea ditugu, eta... Ez dakit nola... Liburu gabe. Oida, liburu gabe eta esperientzia oso polita da, bai. Ez dakit, zelan bizi duzun beste aldean jartze hori, egisa da igual ez dela gauza bera, ez? Libururik ez dagoelako eta ikasi baino ondo pasatzera etortzen dialako gaztiak. Oida, gazteek oso ondo pasatzen dute, tipat guk egiten duguna dalako esperimentu ikusgarri batzuk azaltzea edo, bai. Eta, gero saiatzen gara pixka bat teoria edo funtsi teoriko batzuk pixka bat sartzea, baina, gure eginkizuna tipat da, beraiek ondo pasatzea edo. Eta zertarako balio da bera uste duzu? Hau, lehenengo, eta igual garrantzitsuena, euskara pixka bat... Euskara lantzeko. Oida, euskara lantzea, gero ere bai, ez dakit, zientziarekiko jarrera edo aldatzea ikasleengan, eta, azkeneko, azkeneko helburua da izango litzatekena da, pixka bat ikasleko ondo pasatzea, ez. Eta zuen be ondo pasatzen duzu, Bai, gure artean rollo naduko eta ondo pasatzen dugu. Ikasketak amaitzen egongo zaraia, honek irakasle zena piztu dutzu, ala beste numaitxean ikusten duzu zure etorkizuna? Nire etorkizuna ezakit, non dago. Egia esaten baizut, aurten bukatzen ditut ikasketak, proiektua enpresa batean egiteko helburua daukat, eta ondoren etortzen dena ezakit. Baina gustatzen zait, irakasle mundu hau, eta ezakit, igual, bideo bat da, ezakit. Erabiliko zen dut orduan esperimentuak, ez da irakasle zaranean? Saiatuko nintzateke, baina, nitrogeno likidoa edo erabiltzen ditugun materialak edo, ez dira egunerokoak, ez? Orduan zaila da esperimentu hauek erabiltzea etorkizunean, baina, saiatuko nintzateke. Eskerrik asko. Bale,